Azten geha Otsaieko osoko bilkura, arrunta, eta, lehenengo puntua da urtarrilak 28ko plenoaren akta onartzea. Jarriko dut pare, zerbait baldin badago. Hau da, urtarrileko 28ko akta, zerbait zuzentzeko baldin badago. Bai, bi euskerie, baina, seigarren horri aldeen, agertzen da nola, izan zen, ostalaritzako mozioa, eta nik hor komentau non, eta ez da iruditu agertzen da nik, komentatu nuela ere bai, 2021ko aurrekontutan ez zegoela horretarako partida bat, eta guk eskatzen genuela 2020ko partida berbera 2020en txertatzea. Bai, eta gero, 9. horrin, eskatu nunen Munijez eta Zarenko pasaitzak edo abernetu emango behatzi dituzuen, bai, 9. horri aldean. Atzenen hor jartzen do denbora gehiagi garo dala, azpimarratu nuela, baina baita, eskatu nizun, berago, datorre denbora gehiagi, eta, atzenen data bat, ofetxa bat eskatu nizun. Bigarren puntura pasata, hurrengo puntua da, jasangarritasun batzordearen arautegiaren onarpena. Plenora ekartzen dugu azkenen jasangarritasun batzordea. Plenora dakarkigu jasangarritasun batzordearen araudia eta batzordea, sortu ingo da. Jasangarritasun batzorde hau jasangarritasun energetikoari buruzko legeak behartzen du, udaletxe guztitan sortzea, eta nahiko hilabete batzutako lanketa eginda plenora iritsi baino lehen lurraldeko informazio batzorden. Hor, apostu bat eginda udaletxe bakoitzak egin dezake beste legeak betetzen donaz aparte, hor ditzean jasangarritasun energetikoa bakarrik aintzat hartu gabe, planteatzen dana da jasangarritasuna zentzu zabalago baten landuko dun aholku batzordea edo batzorde hau sortzea, eta plenora ekartzen da batzorde horren arautegia. Batzorde horrek logikoki legeak eskatzen dituen puntu horiek beteko ditu, baina baita beste batzuk, eta bakarrik esan
talde guztien artean landudan arautegi badala, eta hori da karkigula onartzea plenora. Ez dakit merezidun aipamen gehiago itea araudin ingurun, nik uste ja denak ezagutzen dugulako. Orduan, bai hori da. Ez gauzatxoak bakarrik. Azaltzen. Junik da. Baiezkoa bozka emango dugu, nola ez. Baina, nahi dugu azaldu, hor badago erabakiak hartzeko eta momentuan da neurria hartzen da maioria absoluta edo bitartez, ez da? Orduan, gure taldeko planteamentua izan da hasieratik adostatzea denan arten emaitzak, adostatzea, nahiz eta akordio ez egon, nolabait bideratzea, hori, konsensua aiatzea. Gu horrekin segitzen dugu, uste dugu gai hauek oso garrantzitsuak direla, eta hortik bideratu egin beharko dira. Baina, ala eta guztiz ere, gehiengo batek nola onartzen duzuen, guk ere alde bozkatuko dugu problemari gabe. Bozketa orduan pasako gea, aldeko bozkak. Hirugarren puntura pasako gea orduan. Eta hirugarren puntua da gizarte ongizate alorreko eskumenetan eta jardueretan, hor diru laguntza deialdi bat ateratzen da urtero, eta hor oinarri batzuk zeuden aurretik zetozenak. Jarriko ditut. Oinarri batzuk zeuden urteroko barkatu deialdi hori arautzen dutenak, eta horre egin dana da ongizateko bai saietik, aniztasunetik, eta hemen urtero ordiziko interes orokorreko edo publikoko eragileen zerrendan dauden izena eman duten hainbat eragile ezberdinek eskatzen dituzte diru laguntzak beraien ekintzak aurrera eramateko, eta horrek horrela jarraituko du, baina hor bakizue lege ezberdinak aldatzen jundiela, eta orduan planteatzen dana da lege horietara eguneraketa bat egitea, eta oinarri horiek rebisatu dituzte, bai alderdi juridikotik eta baita ere ongizatetik eta aniztasunetik begiratu dituzte, eta planteatzen dana da oinarri horien eguneraketa bat, eta ez dut uste besterik kontatzeko dagonik, eguneratzen diala oinarri horiek, eta jarraituko dugula urtero bezala deialdi horiek ateratzen. Zehaztasun gehiago jartzen dituzte oinarri hauek, puntuaketak ere gehiago zehazten die, eta gero bai zehaztu da, informazio batzordean ere, pixkatola erabakitzalako, deialdi bakoitzean zehatzago oraindik jasoko dela proiektu bakoitza puntuatzeko erabiliko dien irizpide ezberdinek. Eta bestela orokorrean da indarrean dagoen legediari egokitzapen bat. Bozketa pasatzen geha, orduan aldeko bozkak.
Eta, bueno, laugarren puntura pasata, martxoak 8 bueltan da, urtero bezala emakumeen nazioarteko eguneko adierazpena dakarkigu, eta, bueno, hitza emango diot Ainoari. Bai? Vale, barkau. Bueno, esaten ondakizuen bezala alderdi guztien artean adostako adierazpena dela, aurten batez ere zaintza lanetan zentratzen den adierazpena da. Azken baten, bizitzen ari gean osasun krisi honek gauza asko utzi ditulako agerian, baina batez ere agerian uzten do zaintza lanen garrantzia, ia bere osotasunean emakumeengandik emakumez osatutako postuak izaten diela, eta zaintza erdigunean jartzearen ezinbestekotasuna errebindikatzen dugu. Hartutako konpromisoen artean, azpimarratu ditzakegu, gizartean zaintza antolatzeko ereduari buruzko eztabaida bultzatzea eta analisia egitea eta neurriak martxan jartzea, COVID-krisiaren eragina arintzeko onartzen diren neurri guztietan genero ikuspuntua gehitzen dela kontuan izatea, konponbide bideragarriak aztertzea eta ezartzea adingabekoen eta mendekotasuna dutenen zaintzari laguntzeko tokiko zerbitzuetan, zaintza baldintza duin eta bidezkoetan egin dadin saiatuz edo erraztuz, Ordiziko Udalaren 3. berdintasun planean espresuki azpimarratzea emakumeen ahalduntzea, zaintzaren balioa eta ari dagozkion gizonek duten erantzukidetasuna, tokiko zaintza sare komunitarioi babesa ematea, eta sortuko dugun harrera publiko komunitarioko programak sustatzea iritsi berria diren pertsonentzat, tokiko eragile sozialen parte hartzearekin eta kolektibo ahulenei arreta berezia jarriz genero ikuspegia aplikatuz. Bai, gu bakarrik azpimarratu nahi ditugu bi gauzatxo kontestu honetan, eta koordinadora feministatik egindako azalpen adierazten bi lerro besterik ez. Emakumeen kolektiboa ez gaude egoera honetan kasualidadeaz, egia da tekstua irakurrita ondoren ez dela sakonegi sartzen egoera honetan. Garbi dago azkenratu egin behar dugula estruktura sozial heteropatriarkal batean ordenari erantzuten diola. Hau da, beharrezkoa dela emakumeak horrelako lanetan aritzea estruktura kapitalista mantenduko duten langileak mundu produktibo maskulinitatean aritu ahal izateko, hau da, ez da egoera hau sorten kontua baizik eta estrategia kontua. Azpimarratzea ere, indarkeri estruktural, simboliko eta sistemiko horretan, jaiotzerakoan sexu biologikoaren baitan estereotipo eta rol jakin batzuk atxikitzeak indarkeria matxistarekin duen lotura, ulertzen ez den dugun bitartean, azaleko borroka batean arituko baikara, estruktura ikutu gabe, behin eta berriz erreproduzitzen. Egoera mantendu egingo dugu, ez balimagean sakontzen eta ez balimadugu sortzen. Adierazpe instituzionalak oso ondo daren, baina, uste kolektiboi, koordinadora feministan, pausu askoz handigoa nahi duela gutaz ere, eta horregatik azaltzen dugu kontekstu horretan hitz hauek. Hor, bakarrik, aztu zaigulako aipatzea, agurtzane, guain aipatu behar nun,
sartzen da, bai, bueno, adierazpenan bukaeran horren ingurun bai, aipatu nahi nun, adierazpena bukatzen dela, proposatuz, zinegutze guztiei, proposamena bezala luzatzen zaie, bilkura honengatik, osoko bilkura honengatik jasotzen den dieta hori, bideratzea, normalean Ordizioaren egindako proposamena da, beste urtetan ere eginda, ekimetzi bideratzen zaio, baina beti ere, martxoak 8ko ekitaldien antolakuntza hortan dauden gastuetara bideratzeko, baina ez, aipatu nahi nun, jartzen duen bezala, idazkariakin begiratuta, proposamena dala, eta proposamena nien hola onartzen da, ordainsari horiek pertsonalak dieneinen, gero norberak erabaki hori ratifikatu bardo edo hartu bardo edo hori aipatu nahi nun, ez? Jasotzen dela proposamen bezala, baina diru laguntza horiek, dieta horiek edo pertsonalak dieneinen, gero bigarren urratsa datorrela, borondatezkoa dela, eta urratxo hori faltako litzatekeela hori egiteko. Bakarrik hori argitu nahi nun. Zena hola onartuko degula, baina bigarren validazio hori edo norberak egin behar duen hori, validazioa edo ez, geratzen dela egiteko. Nik eskaera bat egitea gustatuko litzaidake. Agurtzanek esan duen nahi indarra emateko, berritasun alde borrokatzen edo lanen, nik beti lanen esatea, lanen dabiltzaten erakunde gehiago daude, plataforma feminista aparte, eta, guk asko itzin duen ontaz, eta, datorren urteako guk beste proposamen batzuk ekarriko ditugu mai onta. Era bat ados gaude egiten dararekin, baina, aukera zabaltzea gustatuko ditzaiguke. Eta eskatuko nioke, plataforma izakit, 1000 eskatu behar zaion, agian ez da pertsona gokina, zu parte hartzen dezu plataforma hartan, baina niri konkretuki gustatuko ditzake jakitea ematen dugun, o egingo dugun ekarpena, ze ekintzatara, edo ze ekintza egingo dien diru horrekin. Mintza, borrokatzen egea, garretasuna erakunde publikotan, guazen baita, eskatzea, memori bat, edo txustentxo bat, eta esatea, bida, zuen laguntzarekin, hausin deu, programa saio irratio da, edo zen gauza, baina guk ere baita koherente izateko, ez? Bai, gauzatxoa ja, erantzuteko esteik, bukatu. Bata, guk hasieran eskatu genuen, dela urte batzugia, aportazio egitea, bere garaien kimets bakarrik zegoen hartzeko edo, oraindik ez zegoen, ez da plataforma baizik eta koordinadora feminista, koordinadora ez, baina asaltzea tio, Koordinadora feminista ez da talde batena, baizik eta talde feminista desberdina, nik esango nuke Goierrin dagoen emakume feminista, talde feminista guztien koordinaketa dela, koordinazioa, eta koordinazio hori gaineaz da 8 hemen ekintzan inguruan. Ez da, bestelako ere bai, baina gure eskaera aportazioa da 8 hemen egindako ekintzatarako. Eta berriro diot, koordinadora da, feminista talde, nik uste denak darela, Goierrin mailekoa. Bai, noski ez dago problema, baina borondatezko ekarpena izaten da, borondatezko ekarpen ekonomikoa da, eta nahi balin norberak ematen duena, nik esango diet. Baina ala eta uste justu arratsalden programan azalpena edo agertu egin da publikoki, zen programa egin behar da justu 8 hemen inguruan, baina ez dago problemarik. Bozkatzea pasako geha orduan, aldeko bozkak. Eta guain, bosgarren puntu bezala, ez dugu hasieran adierazi, pentsatzen dut igual ohiturari jarraituta nabarituko zenutela igual aldaketa bate ondala, pixkat, Xabikin idazkarikin begiratzen, hor badago pixkat araututa
plenoaren gai ordenak nola junbardian, eta kontu emateak ematen du beti dihoztela amaieran, akta onartzen da lehenengo, gero onartzen die benetan onartu behar dien gaiak, eta kontu emateak doaz bukaeran. Horrek ere, printzipio suposatzen da laguntzen dula jendeak ere, ez gehiegi itxaro behar izatea, erabaki behar dien gai oion inguru, horregatik aldatu dela, azkenean, legez edo prozedura hola ezarrita daulako, eta orduan, 5. puntu hori da Bosgarren puntu hori da, urtarrileko dekretuen zerrenda, beti bezala horren inguruan txanda zabaltzen dut kontu ematea da, eta azalpenik edo animago. Nik duda pare bat dauzket. Bigarren orrialden, hor idazkaritzan, agertzen da kodea dauke B21/0025, diru laguntza alkatetzakoa 2019ko gastu justifikazioa. Eta gero, hor atzen... Bale. Gero, atzetik dihoztenak inbertsioak COVID-19 aurre egiteko tokiko merkataritza eta ostalaritza sektoreetan ekonomia indar berritzeko programa. Hori, zer dien, daude 24, 25, 26, 28 eta 28. Lautik, 28, 24, 26, 27 eta 28. Bai. Hor, kode hori dauki, espediente beste dauki dio, Bai. Claro, hau, munigesi izango bagendu, bertan, non? Ez da jeresa? Hor, galdetiko nintzen, nola egin. Jakin da hori Oien direnak, horieko, inbertsioetako aurkeztu dituzten... Barkatu. Inbertsioetarako aurkeztu dituzten gastu horiek, baloratze txostenak dituzte kontu hartzailetan, zeintzuk dien Foru Aldundik jarritako baldintza horietan sartzen dienak eta zeintzuk ez, eta ordaindu zaie. Ez dago momentu topeik, orduan aurkeztutako inbertsioetan ordaindu da, eta orain justu publikatu da berriro Foru Aldundik epea jarri zon
urtarrilak 7 edo olako bate bukatu zala, luzatu do, eta nola ez dan dirue gastatu, 38.000 euro horiek ez die gastatu, berriro irikiko da txanda pixkat inbertsio horiek aurkezteko, eta esan bigarren txanda honetan 5 horiek gehienak diela ostalaritzako establezimenduk pixkat terrazen ingurun egin dituzten reforzutako inbertsio zuritzeko. Bale, eta gero atzenik, hor agertzen die, nik usten dut, faioa dela eta korrekitzeko aurrerantzean, baina agertzen die espediente batzuk izen abizenakin. Eta nik uste pentsatzen detela ez ziren agertu behar izen abizenak, ez? Die familia numerosako diru laguntzak eta alako gozak, eta batzutan izen abizenak agertzen die. Hor berez, printzipioz normalen litzateke pentsatzen dut igual akats bat izango dela kontu nazteko. ez dulako jartzen badakizu zeintzuk dien zuzentzeko. Hor die... baina... Baina ez dakizu horrealdi da, baina izango da... Bueno, begiratuko dugu. Esango izuz. Begiratuko dugu, bale. Nik adibidez, bosgarren horrialden agertzen die, eta laugarren igual ere, Bai, ikusten dut, bale. Bueno, hori, batez ere kontu unizateko. Besteik dekretu ingurun. Azkeneko puntua orduan galderreguena izango litzateke. Zuena da hitza. Hor galdera pare bat. Egon ginen orain dela gutxi Oianguren institutoko zuzendarikin, eta hor galdetu ziun nola zeon hor estalpea gure garaien hori printzipioz onartuta zeon ez dakit ontzaten zerbait dakizuen, gestioen ematen dezuen, hor lehenik eta behin esan institutua ez dela gurea, eta estalpea egitea ez dagokigula guri. Institutua bai partzela eta bai eraikine, bigarren hezkuntzako zentroa da neinen, da Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailarena, eta berez guk ez dugu parte hartzen ez inbertsiotan eta ez mantenimentuko gastutan, hor proiektu bat, hezkuntza proiektu bat da daukaguna Oiangurenekin, baina bestela hor badakizu banatuta daudela, nahiko lan ematen digulen hezkuntzak esan nahi dut, bai eraikuntzak gurek dielako, gure ardura da mantenua, inbertsioak eta bar, eta hor berez, gu ere bildu ginen, hezkuntza sailak bere garaian, bai badirudi esan zula hori egingo zula, baina momentuz ez digute, ez dute aurkeztu ez proiekturik eta ez zer. Hor, hezkuntza sailak inbertsio hori planteatzen honen, hitz egin beharko da, ea guk udal bezala hori hobetu dezakegun, eta hitzarmen bat egin ere erabilera publikoa izateko. Hor badakizue, nahiko gatazkatsu izaten ari dela Oiangurenekin, arrazoia ere ez aie falta, Oiangurenekin bai patioaren erabilera, azkenen utzi digutenetan edo irikita egondanetan, ez dalako ondo erabili edo pertsona batzuk ez dutelako ondo erabiltzen eta nahiko kalte sortu zaizkielako, zikinkeria ere bai, eta orduan horra iristen gehan adostasun batea, baina egia da azken boladan zuzendaritzatik harremana oso da, baina badagola eta COVID-ak zentzu baten sortu do katazka ez areagotzea, baina gogoratzen naiz guberritan jarduera ezberdinen gatik eta parkina erabiltzeko eta bar eta eskaeratan eta ezezkoa
ezezkoa jaso gendula, ez? Gero, bueno, beraiek institutuak esaten dulako, orokorrean ez dalako ondo zaintzen eta ez dalako ondo kontrolatzen, ez? Orduan hor ikusi beharko dugu, aber lortzen deun hitzarmen bat, hor logikoki estalitako zerbait estalpe bat lortuko batan, institutuko ordutatik kanpo kirol taldeentzat eta herrintzat izango zen oso ona. Da gero beste galdera bat. Goiekik eta omen du web bat Goierriko azokari buruz eta badirudi ordizi horrez taula. Zerbait bakizue o? Bai, horrekin aigea, euki gendun justo gaina guain Goieki aida planteatzen diagnostiko bat lantzen nahi da, dendekin eta Goiekik baino, Goiekiren baitan sortutako proiektu bat da, egie da pixkate guri bai planteatu zitzaigula ja eginda zegonen, hemen hitz egin da baita ere merkataritza teknikariakin eta bar, ea ze urrats eman behar ditugun sartzeko, egie da pixkat eskualde mailako ekimen bat dala, ez da merkataritza bakarrik, oaintxe momentu honetan daudenak Goierriko azoka izena do, oaintxe momentu honetan daudenak die elikadurakin eta baita herri txikitan on daitezken ekoizle txikik, denda batzuk ere bai, eta orduan guain, bai aztertzen urte honi begira, pixkat hor planteatzen dien partida hauek, bai merkataritzara eta bideratzen dienak, laguntza horiek, Goiekik ere diagnostiko bat egiten nahi da, ari die egoeraren analisi bat egiten, eta ze behar dauden, detektatzen ari die beharra hundik daudela formazio mailan, digitalizazio mailan, eta salto hori emateko, eta aigea, Goiekikin bai planteatu ditu hainbat haure sartzen da, baina hor gertatzen dena da, horrea sartzeko ere oso gutxi animatzen nahi diela, esaten nahi naiz, oain arte martxan jarri dienak, behasaindik eta lazkoti badere batzuk, suposatzen dirako behaiei ere bai nahiko erronka, beraien produktu guztik eta plataforma eskaintzen zaie, baina hor, argazkik, hor dago lanketa bat egiteko, igual txikinak dienak ez diela iristen, eta Goiekikin aztertzen nahi gana da, planteatu daitezken laguntza horiek 2021 bideratzea, formazio bidetik ere, bai merkatari txikik juteko modernizatzen eta plataforma hauetarako saltoa ematen. Baina horre orain ordiziko despliega edo pendiente dago. Erik ez? Hementxe bukatutzat emango dugu orduan plenoa, eta aprobetxatu 8 arte baindik denbora da.